Arratsaldeon, barkatu hasierako soinurengatik. Arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezte crossover jaialdira. Dakizuenez, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak sustatzen duen jaialdia da eta Kultur Factory kultura agentziaren laguntzarekin antolatzen dena. Telesaien kulturari eskainitako jaialdia da eta bakizute askotan esaten da, ez, laugarren pareta hori hautsi nahi dela eta formatu honek uste dut laugarren pareta hori hautsiko duela. Kasi egunero, gaur, ostegunean eta ostiralean ikusle gonbidatu bat izango dugu, beraz, pareta hori hautsi egingo dugu, eta ikuspegi, formatu eta gai ezberdinetatik abiatuta, telesaietara hurbilduko gara. Gaurko ikusle gonbidatua, Arkaitz Kano, zer moduz Arratsaldeon? Oso ondo, Ilenia. Eta ongi etorri crossoverrera. Mila esker. Leno entzuten nun nola zuk zure aurkezpena egiten zenun idazlea, baina nik esango nuke kontalaria. Kontalaria, baino primerakoa, gainera formatu askotan aritutakoa, novelak, ipuinak, saiakerak, poema bildumak ere idatzi eta argitaratu dituzu, eta ikusentzunezkoetan ere arituzea gidoiak idazten, beraz. Kontalaria, historio kontalari, zaki definizio horretan, ondo aurkitzen zea? Impostore bat nahi dugu guztietan. Ze, klaro, normalean poeten artean gidoilari eta gidoilari artean poeta. Hori oso gauza arraroa da. Nik uste Michel Gaztanbide dela bakarretakoa bi ekipoetan jokatzen duena. Gidoilariak enteratzen badira poesia idazten dutula, eta alderantziz, poetak enteratzen badira gidoietan zabiltzala, eskak gutxietxi egiten zaituzte. Oso korporatibismo arraroa dago bi arlo horietan. Bai, seriezale amorratua, bai. Edo seriezalea bintzat, bai. Seriezalea, bai. Pixka bat tarteka desengantzatzen saiatzen naiz. Ze pixka telesaila badira denbora zurrupatzeko zulo beltzak, baina betidanik ikusi izan ditut, bai. Crossoverren badute teoria bat esaten dute lehen galdetzen genula ea seriak ikusten zenitun, eta orain ja hori zahartuta gelditu dela eta galdetzen dugula zein ikusi duzu edo zein ikusten ari zaren. Ez dakit nun harrapatzen zaitudan. Zeo ze ikusi duzu edo zertan zaude, zer ikusi duzu? Aspaldi honetan, ari naiz ikusten pixkat musikarekin lotutako gauzak, dela Get Back Beatlesen dokumental hori 7 ordukoa, dela Derry Girls, dela baita ere Pistol ikusi duz, zait gehiagi gustatu azken hau, baina, bueno, musikarekin lotutakoak hola bata bestearen segidan ari naiz kateatzen, ez dakit zergatik. Zaude, lehengo egunean Manuel Vilase idazleak esaten zian izan dituzun kotxeekin biografia bat egin daitekela. Nei gidatzea ez zait gustatzen eta nik horretan biografia ez dut ikusten, baina telesaiekin egin daitekela uste dut. Orduan, zakit, txikitan, ze ikusten zenun, telesaiak gogoratzen dituzu? Bai, bueno, nik uste jende guztiak ikusten zituen berberak ikusten dituela, ze 80. hamarkadan ez zegoen aukera hundirik, ez? Orduan, nik bereziki gogoratzen ditudanak modu preziatu batean, badira genero beltzekoak. Spencer Detective Privado, Mike Hammer, bizkat ja, hiri bat eta personaje bat, normalean ofeko ahots batekin hasten zena, hori oso erakargarria egiten zitzaidan hasten zenan. Udaberriko egun bat zen, baina nik itokinak neuzkan bulegoan, eta horrela saxo baten zarazea hotxekin, eta horiek gustatzen zitzaizkidan asko, eta gero gure belaunaldian garrantzitsua izan zen V. Teleindiskreta aldizkariak garaik veteranoek gogoratuko dute, pegatina batzuk oparitzen zituen astero, eta orduan gu karpetetan jartzen genituen pertsonaiak V-koak ziren, Diana eta horiek denak. Garai horretan igual ez egon hainbeste aukeratzeko, orduan telebistan jartzen zutena edo telebista piztu eta ikusi beharrekoa, ez? Bai, eta hori izan zen, adibidez ETB-ren agerpena ere kuriosoa izan zen, ez? 80. hamarkadan, gero ekarri ez dituzten bezalako telesail ausartak izan ziren ETB-en, eta lehengoarekin lotuz Magnum, Iñaki Beraetxeren ofeko agotxo horrekin, ez? Oso aur batentzat oso erakargarria zen, Hawaii, detektibe bat, poliziakoa, Ferrari gorri bat, hori guzti hori eta euskaraz. Ez dakit baloratu dugun edo eskertu dugun beharra dina garai hori. Eta gero nik gogoan ditut beste batzuk, behar bat ez dienak hainbeste aipatu, eta hemen bat zen Jazarreko dukeak.
Jazarreko dukeak zen auto laranja batean ibiltzen ziren bi gazteren historia, eta geziak erabiltzen zituzten arma gixara, eta gezi muturretan dinamita jartzen zuten. Wow. Niretzako hori espektakularra zen, hori inbatiblea zen. Eta gero bazen, nik oroitzen dudan lehenbiziko sitcoma, ETB-en zen ubikoitz KRP. Irrati batean, Cincinnatiko irrati batean kokatutako sitcom bat zen, desastre bat zen irrati bat. Eta esango nuke hainbat urte beranduago Martin telesaila egin zutenean, pixka bat ubikoitz KRP eta Donostiako herri irratiaren Max Mix bat egin zutela sitcom hori egiteko. Hor ere, ofeko ahots bat, ez? Bitxia da, ofek irratian bazen norbait hizketan. Eta pixkat irratia, telebistaren barruan, ofeko ahotsa, hor badago zerbait oso literarioa, erakargarria egiten zitzaidana, irudia ez, edo aktore ez, edo akzio, edo peripezi ez, aratago, ez? Bai. Eta horiekin ezakit, engantxatuta sentitzen zinen? Edo... Bai, zegoen horretarako iturarik. Beti esaten dute, gure belaunaldian inglesez ikasi genituen lehenbiziko bi hitzak, segurazki the end izan ziren, eta hurrengoak to be continued. Eta to be continued izan amorru asko ematen zuen zerbait zen. Mosten zutenean eskugorri taldea izeneko, ez? Bostak antzeko olako telesail bat bazen, eta hor trama mosten zutenean cliffhangerren erdian eta itxoin behar zenuenean hurrengo astera arte generalean, hau da, 7 egun, hori oso amorragarria zen. Orduan itxoiten ohitu ginen. Gaur egun ez dakigu itxoiten. Ez, hori, bai, telesaila nola ikusten ditugun gero ere hitz egiteko tartea izango dugu. Eta noiz nabaritu zenun telesailen mundua nolabait aldatzen ari zela eta aukera gehiago zeudela edo beste motatako ere telesailak zeudela eta hor igual engantxatuagoa zeundela. Eta hor niretzako 80. hamarkadan ja, ez? Hor bazen lehen hitz egiten genuen pixka bat Doktoren Alaska telesailari buruz. Niretzako hori bai izan zen zerbait oso ezberdina ikustea, ez? Espainiako telebistako bigarren katean ematen zuten ordu txikietan. Eta ikasi beharrean, ni badut hor gogoan nire burua ikustea telesail horren kapituluak ikusten. Bata bestearen segidan, ez? Oso telesail argitsua, optimista, baikorra, aurrerakoia esango nuke, oso personaje ezberdinak agertzen zirelako. Baita ere irudimen handikoa, surrealista tarteka, ni asko lehiuratu ninduen telesail bat izan zen, ez? Baini O'Connell izeneko emakumezko abiadore zoragarri bat zeukana protagonistetako bat, eta beste mediku judutar hori. Hor bai ikusten nuen literatura asko zegoela bestalde. Eta inbiri asko eman didan zerbait telesail amerikarretan da, beraien hiriak eta ohiturak agertzeaz aparte, ikusten ditugula batzuetan edo askotan, pertsonaiak irakurtzen. Eta ikusten dugun pertsonaia horiek ari dira beraien literatura amerikarreko liburuak irakurtzen. Eta oso modu naturalea inkorporatzen dute trama hori beraien fikziotara, ez? Nik hori frantsesek egin dezakete, noski. Baina mundu anglosajoitik eta frantsesetik aparte ez dut atzematen hori, ez? Momentu batean, edo Breaking Baden, Walt Whitmanen liburu baten momentu batean daukan protagonismoa, edo gauza horiek inbiria ematen didate. Hori izan zen momentu bat, eta beste momentu bat niretzako kruziala izan zen 6 Feet Under ikusten hasi nintzenean, baita ere telebistan, hauek denak ikusi nituen telebistan, ez DVD-an, ez plataformetan, ez. Eta hor ere oso berandu, ez oso gaizki programatutako saioak ziren, baina hor baita ere ikusten nuen, wow, zer dau, ez? Kredito tituloetatik hasita, ez? Izango nuke, kredito titulo horiek, 2 metros bajo tierrako kredito titulo horiek bezalakorik, ez dela egin oraindik. Zoragarria zen hasieratik bukaeraino eta planteamentu hori, ez? Heriotzarekin lotua, umore beltza, oso familia berezia. Kontatu dezuna jendea serietan irakurtzen horrek obsesio txiki bat ere sorrarazi zizun, ezta? Bai, basan dituen 3 urte ikusten dituen telesail guztietako liburu guztiak apuntatzen. Eta idatzi nuen artikulu bat, momentu batean ja aspertu nintzen eta abandonatu nuen. Baina zerrenda luzea zen edo? Zerrenda oso luzea zen. Baina gutxien espero duzun lekua, Friendsen bertan agertzen dira liburu asko, badago literatura solasaldi bat, kapitulo batean gauzatzen dena, gutxien espero duzun lekuetan agertzen dira, Sopranos telesailean asko irakurtzen dute
Carmela Sopranok irakurtzen du New York Times, baina Tony Sopranok irakurtzen du New Jerseyko prensa. Osea, hor ja ikusten da, irakurtzen dutenaren arabera personajearen perfila zein den, ez? Literaturako irakasle bat dago subtrama batean, Madame Bovary, eta baude hainbat eta hainbat. Eta The Wire, super telesail guztien ama izan den horretan ere, badago zerbait oso literarioa dena, kapitulu guztiak zita batekin hasten zirela, liburuak bezala. Beltzaren gainean txuri, pak. Eta bazegon baita ere kapitulu bat oso polita, nun Scott Fitzgeralden Gatsby handiari buruz hitz egiten zuten kartzela barruko literatur tailer batean. Eta gero gauzatzen zen kapitulu berean hilketa bat, liburu tegian bertan kartzelan. Orduan, bakoitza datorren lekutik dator, eta niri oso deigarriak egiten zitzaizkidan horiek, eta inbidia handia ematen zidaten gure fikzioan ez du alako sekula, alako aipamenik ikusi ez. Eta gero, ezakit jarraitzen zenitun, ezakit aktoreak gero zehose gehiago egiten zuten, edo serian gertatzen zenarekin, bakizu nola orain ere askotan ibiltzen geha hor gure teoriak egiten, gure konspirazioak, horretan ezakit gero seria ikusi eta egunean zehar bueltak ematen zenizkion edo... Egia esan ez, eta gero gertatzen zai gauza bat, adela, zinemako aktoreekin ez bezala, telesaiotako aktoren izen-abizenak ez ditut inoiz gogoratzen. Osea, esango nuke Jennifer Aniston eta ja. Osea, beste guztiak, pixkat exageratzen nahi naiz, baina iruditzen beti geratzen naiz personaien izenekin. Osea, gaur da eguna Omar, The Wireko Omar, nire personaia kutxuna, dena, behar bada guztietan kutxunena, ez dakit aktorea nola izan duen. Ez dakit. Eta da, ez dakit dan zerbait desapego bat den, edo kotidianidade horretan gain hartzen dion pertsonaiak aktoreari, edo askotan esaten dena, telesaietan, orain aldatu da, baina garai batean telesaietan handiak ziren aktoreak ero zineman ez zutela ibilbide luzerik izaten, edo ez dakit zergatik izango den. Eske, doktoren Alaska aipatu zenidanean, justo pixka bilatzen, maldizio bat dauka telesaio horrek, bakizu. Bere aktoreek ez dute kasi ezer gehiago egin jendeak ez dituelako beste paperetan imaginatzen. Ez dakitzuk bai imaginatzen dituzuen horregatik galdetzen dizun. Bai, egia batzuan zurrupatu egiten dituztela, ez? Beste sitcom bat oso gustokoa izan una Seinfeld izan zen, ez? Beti geratu gara orain Friendsekin katigatuta, ez? Errepikatzen dutela etengabe, baina Seinfeldeko humore hori gaiztoagoa zen, ez? Politikoki inkorrektoagoa zen, seria behar bada look aldetik ere zaharkituagoa geratu da, baina hor Elaine Bensen papera egiten zuela hori bai gogoan dut Julia Dreyfus edo nola da. Horrek bai egin ditu gero beste telesailak eta, baina hori da, hor zeuden hainbat aktore oso ona. Bai, ez dute zer egin. Kramerrena egiten zuen, eta ez dutenak ibilbide arrakastatxurik behintzat izan. Ez pixkat, beraien grazia egoeran zeudelako, ez hori gertatzen da batzuetan. Oso zaila da talde bat, oso zaila da audiovisualak egitea, ondo. Eta ja, aktoreak ondo egotea, gidoiak ondo egotea, zuzendariak ondo egotea, hori dena elkartzea, bada pixkat kasualidade, talentu nahasketa bat. Eta zure lanean, esan zu, idatzi zenuela ikusita irakurtzen zuten telesaietan, baina ezaki zure lanean eraginik izan dute telesaiek edo ez? Pixka bat bai, batzuetan telesaietan entzuten dituzun esaldiak nik erabili lapurtu izan ditut, ez? Adibidez, The Wirera bueltatuz berriro hor badago kontziente nahi zen bat aipatzeagatik, ez? Nola, beisbol partidu bat ikusten ari da, bikoteko neska ustetzela, eta iristen da polizia, eta galdetzen dio beisbol partiduari buruz, norari da irabazten, eta emazteak esaten dio inor ez da irabazten, batzuk beste batzuk baino polikiago galtzen dute. Eta niretzat hori filosofia manual baterako esaldia da, ez? Inork ez du irabazten batzuk beste batzuk baino polikiago galtzen dute. Ostras, tarteka olako perlatxoak harrapatzen dira, ez? Gero,
zenbateraino daukan eragina, bueno, egia da literaturak eta telesailek badaukatela zerbait eskala kontuan antzekoa ondo erabiltzen denean, ez? Dena gerra eta bakea bezalako novela bat irakurtzeko behar badira, ez dakit zenbat ordu behar diren, zenbat behar dira, 40-50. Bai, pare bat egun behintzat. Hori irakurtzeko adina denbora behar da, 4 edo 5 denboraldiko sopranos ikusteko demagun. Orduan, batak eta besteak denbora aldetik permititzen dizu konplejidade handiko zerbait kontatzea, pelikula batek behar badak permititzen ez dizuna, ez? Sensazioa da ordea, orain telesailak modan daudenetik, telesailak egitea errazagoa dela pelikulak egitea baino, finantziazioa lortzea. Eta pixka txikle bat bezala, modu bulimiko, adiktibo batean sustatzen direla telesailak, eta askotan luzera hori ez dagoela justifikatua. Baina benetan justifikatua dagoenean, konplejidade aldetik, kontatu nahi dituzun historien aldetik, egia da, ordu kopuru horrek baimentzen dizula pelikula batek baimentzen ez dizun zerbait. Noski, doktoren Alaska uste dut 8 kapitulu egin bar zituztela, eta azkenean 6 denboraldi edo 6 uste dut izan zirela. Orduan luzatu egin zen. Eta kapituluak errepikatuta ikustea gustatzen zaizu? DVD-an baldin badituzu, ez dakit noiz behinka berrizkatzen dituzun edo. Gustatzen zaiz gainera ikustea pixkat shuffle, random, esaten den bezala. Gustatzen zait, badago espektadore bezala zerbait berezia, ikusten duzunean kapitulo bat, eta kapitulo batean norbait bizirik dagoela, urrengoan hilda eta urrengoan berriro bizirik. Edo bikote bat elkarrekin dagoena, urrengoan ez dago elkarrekin, eta urrengoan berriro elkarrekin dago, baina lehenago gertatu zelako. Badagor, amaitzen ez den zerbait zikliko bezala seria atzeman irakurri edo ikusteko formula bat. Ez dena berria, garai batean ere zinematara sartzen zinean pelikula hasita. Pelikula hasita zegoen, eta sesion kontinua, eta zu sartzen zinen edozein momentutan. Eta atera zintezken edozein momentutan. Eta ikusi zenezaken erditik hasita, eta gero hasiera, eta bar. Orduan hor badago baita narratiba moderno bat, ez dena bakarrik telesaila egin duenarena, baizik eta besaulkian jartzen denaren jarrera, esatea, berdin zait. Hasiko naiz ikusten 5. denboralditik. Orduan, spoilerrak ere zaizkizu inporta? Nire ustez, spoilerra da algodoiaren froga, hau da, benetan, berdintzain novela bat, edo telesail bat, edo pelikula bat, spoiler batekin zapuztu badezakezu, ez da pelikula, telesail edo novela ona. Hau da, historia hain importantea da. Hain ez da, importantena ez da historia, ez da narratiba, hori, ez dakit, trama, Bilamatasek esaten zuena, azkenean, habito burges txar bat da. Ni trama ez zait asko importa, ni beste gauza batzuetarako, noa liburuetara eta berdin telesailetara. Bukaera jakiteak ez ditera egiten zer. Ze ondo. Eta Arkaitz, zeintzuk dira zure ohiturak telesaiak ikusteko? Ez dakit, asteburutan bakarrik ikuste dituzun, gauez, goizez kapitulu bat jarri ezakezun, zein da behintzat telesaiak ikusteko momenturik aproposena zuretzat? Bueno, nahiko anarkikoa naiz horretan, saiatzen naizena da gehiegi ez abusatzen, ez? Ja maratoiak eta holakoak ez ditugu egiten etxean. Eta gero ja adostu behar da etxean, baita ere, bikotekidearekin zer ikusi eta zenbateraino, ez? Nire bikateko kideari asko gustatzen zaizkio ospitaletako telesaila, niri ez hainbeste, baina urteekin egia esan ohitu egin naiz edo gustatzen hasi zaizkit. Eta, bueno, bio konpartitzen dugun bat, adibidez da, A golpe de bisturi. Hori bai. Hori bio gustatzen zaigu. Eta orduan kapitulu bat baino gehiago bai, baino nun dago maratoia izateko muga? Nik uste 2 ez direla maratoi bat, 3-4, ez? 3-4 bai. Bueno, ordu betekoa badira, 3-4, media maraton. Bai. Eta aldituzu telesail bat baino gehiago batera ikusi, edo hori A golpe de bisturi ikusten aintzea, eta hori bakarrik? Ez, ikusi ditzaket 3 edo 4, edo baldin badira ezberdinak, ez? Eskandinaviar bat musikari buruzkoak, sitcom bat, eta oesteko bat, 4 ikusi daitezke batera. Eta depende eguna, zure animoa, edo...
Eta zenolako historia gustatzen zaizkizu, ezaki zure algoritmoak zer erakusten dizu? Ba, ez dakit, zaizkidanak gustatzen dira oso, adibidez, ez Juego de Tronos, ez Lost, ez ditut ikusi. Se sentitzen dut. Bum! Sacrilegio, baina gainera, sortzen denean horrelako adostasun ikaragarri bat, telesail batekiko, niri horrek kontrakoa eragiten dit. Eske, persona, atzeraka eragiten dit, ez? Eta egia esan gehiago gustatzen zaizkit, bueno, zientzia fikzio utopiko horiek gustatzen zaizkit baita ere, baina gehien gustatzen zaizkidanak uste dut dira realismotik gertuen daudenak. Inkluso realismoaren ertzak batzutan desafiatzen dituztenak, baina realismo hori guztiz zapustu gabe. Doktoren Alaska hor kokatzen zuten, ez realismo magiko batean, Bai, hor batzen kapituloa goratzen naiz, Alaskan Joel Fleischman, mediku judutarra Nova Yorkekoa, kanoa baten sartzen zen Alaskan, eta kapituloaren bukaera bukatzen zen Nova Yorken, agertzen zen Manhattanen. Eta, bueno, horrelakoak bai gustatzen zaizkit, ez edo satelite bat erori eta buru gainean eta persona bat hiltzea, gerta daiteke. Baduka zerbait surrealista, baina dauka baita ere, bueno, errealismoaren, nik hor, realismoa mota hori konsideratzen dut. Realismo, surrealismo. Vale. Eta pertsonaiak, zezu gainea, pertsonaiak ere sortze dituzu, orduan ezakit, telesaietan ikusten dituzunean nolakoa gustatzen zaizkizu? Ba, gustatzen zaizkit, lehen aipatu ditudan 3 dira adibideak, ez? Batetik Omar bezalako bat, puskatzen zituena, nik uste dut, azkeneko urtetan sortu den arketipo berri, arketipo igual asko esatea da, baina karakter berri mota bat, ez? Tipo gogorra izateko beste modu bat, oso ezberdina, ez? Hori asko gustatzen zitzaidan. Eta gero gustatzen zaizkit personaje berbatiak, inteligenteak beraien diskursoan. Asko hitz egiten dutenak, baina ondo. Alde horretatik, Aaron Sorkinen pertsonaien zalea naiz. Jende inteligentea, gauza inteligenteak esaten etengabe. Walk and talk, telesaio horiek gustatzen zaizkit. Naiz eta, aparentemente, ez den zer gertatzen ari. Beraien arteko dialektika, hitza, ekintza bihurtze hori gustatzen zait. Ping-pong kontinu hori, duelo horiek, berbalak direnean ere, asko gustatzen zaizkit. Zongieta. Lost eta Juego de Tronos aipatu dituzunez ere, ez dut amaitu nahi, amaierengatik galdetu gabe. Nolako amaierak gustatzen zaizkizu edo zeintzuk ez, zeintzuk bai? Ba, nik gustatzen zaizkidan amaierak dira, pixkat agortzen denean gasolina bukatu da, ez? Osea, saiatzen direnean zerbait gehiegi luzatzen dutenean, edo saiatzen direnean zerbait maukatik karta bat ateratzen, horiek nahiago dut izatea agortze bat gehiegi behartu gabe ikusi dugun hori, ez? Seriak badute kotidianidade baten barruan daude, batez ere serie luze horiek, ez? Orduan, azkeneko momentuan saiatzen direnean olako txiribuelta baten bitartez dena aldatzen, horiek asko irritatzen naute. Nahiago dute bukaera arruntago bat. Jende asko haserretu zen Sopranoen bukaerarekin, nire adibidez bukaera hori oso inteligentea egiten zait. Bukaera ireki, ez ireki, formalki bat, baina trama aldetik beste bat. Bueno, horiek gustatzen zaizkit bukaera horiek. Eta gero bukaera keinu ironiko horiek, naiz eta ez diren borobilak ere gustatzen zaizkit. Seinfeld bat nola bukatzen den kartzelan daudelarik pertsonaiak. Baina kartzelan jarraitzen dute stand-up comedy egiten, ez? Bueno, alako fatalismoa gustatzen zait bukaeretan, baina ironia ikutu batekin bada hobe. Baina aserretu ezea aserretzen, ez? Eta egunak horreztabaidan besteekin, ez? Kasi denbora maitu dintzaigu, baina, jun aurretik Arkaitz, zein da ikusi ez duzun telesaia, baina askotan gomendatu dizutena, eta igual, datorren urterako ikusita ekarriko duzuna. Bueno, gomendatzen didate nire asesor, oso jende frikia dukat inguruan, Last of Us eta holakoak, baina egia da ni ez naizela inoiz izan bideo jokoetan aritua edo zalea ere ez, eta horren pixkat horrek ere
atzera botatzen hau, baina hori ez daukat ikusita oraindik eta behar bada. Gaur gauean igual, crossoverretik bueltan. Dastatuko dugu bat eta ea. Venga, oso ondo. Arkaitz Kano, eskerrik asko crossover